Orain entzungo dugun olerki honetan, Bordak pentsamoldea finkatu egiten du eta gizarteaz duen ikuspegi ezkorraz ornitu. Bakarrik esango dizuet, aukeratu dugun olerki hau krokodil bat daukat bihotzaren ordez olerki liburutik atera dugula eta bere izenburua hauxe da. Denboraren arkaitzetan. Ez dizuet ezer gehiago esango olerkiaren gainean. Entzun ezazue arretaz errezitelariaren jarduna, nahi adina aldiz edo behar adina aldiz. Gero arte. Beleak, espantuak, eklesiaren solaz zuhurrak, debalde, debalde aluminiozko oialetan troksatu aur sortu berriak, nire egungo etxai merkeak, debalde, debalde beleak, burumuinetako arrolla meharretan kroaka, zementuzko, burdinezko, altzairuzko, kotoinezko sistemak, beleak kantuz ari zaizkit belarrietan, kaos gainean lainoa altxatzen delarik abereen orroak. Beti maiteko zaitut, hitz gezurtiak beleak. Debalde Jesusen eta beste hainbesteren sakrifizioak. Arimak dolarrez, petrolioz, elektrizitatez beterik kroaka. Debalde Oriente urruneko sineste sakonak. Ardietz dezakegun sakontasun bakarra lurpekoa baita. Kroaka, espantuak. Poesia inspiratuaz aski, hizkuntza ederraz aski, leporaino sartu naiz debaldearen sentsazio zizkolatsuan, eta gustora nago beleak. Polizi bakoitzean, soldado bakoitzean, hiltzailea lotan dago, gizakume bakoitzean, pizti bortxatzaleak atxeden hartzen du. Beleak orain negarrez ari dira, ez dute debaldearen borroka, kroaka irabaziko behintzat, nik daduzkat gakoak. Arrobi desolatuetan, biltzar nagusia datxikate bele beltzek. Kantaria abertzaleek, martxa militarrak eskaintzen dizkikute. Kroaka, Euskal Herri maitea. Apezen, nekazarien, emazte kanonikoen eta jakintxuen herria. Bertsolarien, kroa, benedikatuak. Debaldezko eskeletak. Irudimen zango pilatua, ideia debekatuak. Xurxuriak intolerantziaren zamaz plegatzen dira. Askatasun nahiak zilegitzen dituen kartzela mentalak. Kroa, amagaldu Euskal Herria. Debalde irri satisfatuak eta konplimendu gerizatzaleak. Zizari malatxak, kaskezur diplomatuak, egin bide histerikoak. Historiaren histerian beleak kroaka. Goazen utxaren ondo misteriotsua izpirituz unkitzeraino. Galdu behar baldin bagara ere goazen maitea.